Eguzki irteera bakoitzak hasiera berri bat margotzen du, baina Arturrentzat sarritan arazo zahar bat azpimarratzen zuen. Bere semea, Leo, azkarra eta bizitasunez betea zen, baina erabaki ieskorra zuen. Zeregin bat zailtzen zen momentuan, Leonen gogoa azkar desagertzen zen, etsipen asperen batek ordezkatuta. Arturrek Leori iraunkortasunaren benetako esentzia txertatu nahi zionez bakarrik indar gordina, baizik eta erresistentzia adimentsua. Arratsalde batez, Arturrek Leo bere lan gelara eraman zuen, liburu apalategi altuez eta ahaztutako altxorrez betetako gela batera. Apalez apalaren gainean zegoen, ia sabaira iristen zen latoidun iparrorratz zahar eta bikain bat seinalatu zuen. Iparrorratz hori, enesemea, adierazi zuen Arturrek, zure birraitonarena zen. Zurea da, ura berreskuratzen baduzu. Leonen begiek dir egin zuten, gero azkar ilundu ziren. Apalategia ezinezko altua zen, bere eskuetatik urrun. Gela liburu, kutxa eta altzarien labirinto bat zen, eskailera bat deserosoa, baita arriskutsua ere, bihurtuz. Leok bekokia zimurtu zuen, dena bidegabea zela marmaratuz. Lehenik luzatuz saiatu zen, alferrik saltoka, atzek airea bakarrik ukituz. Gero, taburete txiki bat arrastatu zuen, arriskuan kulunkatuz, iparrorratza oraindik zentimetro batzuetara zegoela ikusteko. Frustrazioak jaten zuen. Liburu sendo bat bilatu zuen gainean egoteko, baina lurra oso irregularra zen. Akila luze eta me bat ere pentsatu zuen, baina iparrorratza ere atzerago bultzatu zuen, erorketa arriskuan jarriz. Ezinezkoa da, aita, esan zuen Leok, eskuak altxatuz. Arturrek, besaulkian behatzen zuela, irribarre egin zuen gozo-gozo. Ezinezkoa, Leo, hala ez da begi bistakoa. Batzuetan, erantzuna ez da gorago iristea, baizik eta modu ezberdinean ikustea. Utzi gora begiratzeari, momentu, batez. Utxe eginda, Leo pufa batean erori zen, bere begirada apalategi inposagarritik inguruko gela kautikora joan zen. Antzinako mahaiaren lerroak marraztu zituen alfombraren eredua, eta gero, bere begiek zerbait berezia harrapatu zuten. Ia ikusezina beheko apalaren egurilunaren aurka, arifin eta ilun bat zegoen. Badirudi liburu pila baten atzean desagertzen zela. Bere bide sotila begiekin jarraituz, Leok konturatu zen goiko apaletik gora zioala, eta antzinako iparrorratzari lotuta zegoela. Arturrek eszenatoki landu hau antolatu zuen. Bat-bateko ulermen oldar batekin, Leok arretaz mugitu zituen beheko apaleko liburuak, soka zati bat agerian utziz. Estiro tira egin zion. Iparrorratzak, bera erori beharrean, dotore irristatu zen aurrera, ertzetik okertuz, eta Arturrek aurretik lurrean jarritako mantalodi eta tolestu baten gainean leonki lurreratu zen. Ribarre zabal bat zabaldu zen Leonen aurpegian. Ez zuen igo beharrik izan, behatu besterik ez zuen behar izan. Artur hurbildu zen, iparrorratza hartu eta bere seme distiratsuari eman zion. Ikusten duzu, Leo, benetako iraunkortasuna ez da beti indar gordinean edo porrot egindako saiakera berdinak ozenago errepikatzean oinarritzen. Atzera egitea da, paisaia osoa behatzea eta, benetako, arazoa identifikatzea. Erronka ez zen altuera, ezkutuko bidea zen, irten bide argia. Bizitzako oztopo handienek sarritan ez dute esfortzu handiagorik eskatzen norabide okerrean, baizik eta ikuspegi berri bat, sormenezko pentsamendu bat. Batzuetan, buru iraunkorrena da ate itxi bat indarrez irekitzen saiatzeari noiz utzi eta giltza bilatu behar dela dakiena. Leok iparrorratza estutu zuen, hitzaldi batek baino sakonago grabatutako ikasgai bat. Zer ezkutuko bide daude zure zain ezagutzeko. Ez egin indar gehiago, pentsa azkarrago. Istorio honek irtenbide berriak bilatzera bultzatu bazaitu, eman, like, bat eta arpidetu, basku ere porra, jakinduria eta ustekabeko garaipen gehiagorako. Partekatu zure iraunkortasun argiaren istorioak beheko iruzkinetan.